Eibarko udaleko ingurumen sailak konprometitu gaitezen Eibarrekin sentsibilizazio kanpaina jarri du martxan, 5. edukiontziaren jartzearekin batera. Hondakinak prebenitzeko Europako astearen barruan kokatuta, kanpainaren egitasmo nagusia hiritarrak hondakinen prebentzioaz eta birziklapen egokiaz, produktuen berrerabileraz eta hiria garbia mantentzearen garrantziaz kontzientziatzea da. Herritarrek gaikako bilketan gehiago parte hartzea eta Eibarko birziklatzearen emaitzako betzea lortu nahi dugu. Halaber, guztion erantzukizuna da mankomunitateak gure esku jartzen dituen baliabide materialak ongi erabiltzea, hondakinak ongi kudeatzea eta hiria garbi edukitzea. Denok ahalegindu behar dugu ingurumenaren mesedetan. Kanpaina zabaltzeko, Eibarko udalak informazio puntu ibiltaria jarri du azaroaren 24 arte Eibarko auzoetan. Karpak informazio mostradorea dauka eta baita hiritarrek birziklapenaren inguruan eukiditzaketen zalantzak argitzeko moduko argibide taulak ere. Hondakinak birziklatu eta kudeatzeari buruzko informazio liburuska batzuk banatuko dira eta nahi duenak inkesta bati erantzuteko aukera ere izango du, guretzat lagungarri izango dena datuak biltzeko eta bidezkoa bada etorkizunean dagozkion ekintza eta erabakiak hartzeko. Karpa ibiltariaz gain, tailerrak eta erakusketa interaktiboak, hau da, jarduera ludikoagoak eta batez ere umeei zuzendutakoak antolatu dira kanpainaren barruan. Debabarrenako mankomunitatearen gerenteak bestetik, Eibarko hondakinen kudeaketaren aldaketei buruzko hitzaldia eskainiko du gaur portalean, arratsaldeko 6:00. Azaroaren 28an, azkenik, Azitaingo poligonoan dagoen Eibarko garbigunean bisita gidatua egongo da. Instalazioa ezagutu nahi duenak, izena eman behar du auzoetan zehar dabilen informazio puntuan. Mankomunitateak 800.000 euroko inbertsioa egingo du Debabarrena osoan 328 edukiontzi berri ezartzeko. Hondakin ez birziklagarrietarako edukiontzi grisek, errefuserako edukiontzi berdeak ordezkatuko dituzte. Edukiontzi berriek txartel baten bidez irekitzeko sistema daukate eta txip batek parte hartze maila kontrolatuko du.